Emakumezkoek eguneroko bizitzan pairatzen dituzten egoera matxistak, bai eta sexu erasoak bizi izan dituzten emakumezkoen hitza zalantzan jartzea gogor salatu dute plataformatik. Hori dela eta administrazioaren aldetik genero formakuntza eskatzen dute. Emakumezkoen eskubideak eta benetako berdintasuna errespeta daitezen. Horrela, datorren larunbatean Iruñean izanen den manifestazioan parte hartzera deia luzatu dute. Manifestazioa Gaztelu plazatik arratsaldeko 8:00 abiatuko da. Zure egia gurea eginez lelopean. Indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak gogor salatzen du emakumezkoen hitza beti zalantzan jartzea, pertsona izaera ere ukatzen dela esanez. Plataformako kide den Ana Carmonak azaldu du Nafarroa normalizazio politiko prozesu batean murgilduta egon arren, heteropatriarkatuak treguarik ematen ez duela, eta hortaz emakumeen aurkako indarkeriak ezinbesteko gai politikoa izan behar duela aldarrikatu du. Emakumeak indarkeria sexista egunero pairatzen jarraitzen dugula esaten dugunean zalantzan jartzen gaitu. Kalean, etxean, lanean, jai esparruetan, indarkeria milaka aurpegi ditu. Irainak, mehatxuak, eraso sexualak, erailketak. Emakumeon kontrako indarkeria ezinbesteko gai politikoa izan behar da. Bigarren maila batera baztertuak izateaz kokoteraino baiga. Ildo horretan, indarkeria sexista salatzen duten emakumeen kontaketa zalantzan jartzea eta erasotzaileen jokaera justifikatzeko erabiltzea kritikatzen du plataformak. Carmonak adierazi duen moduan, sistema judizialak ez du emakumeen babesa eta intimitatea ziurtatzen. Hori dela eta sistemaren erabateko aldaketa behar dela azaldu du. Administrazioko langileek genero indarkerian formakuntza ona izatea ezinbestekotzat jotzen dute plataformatik. Benetako justizia soziala eta berdintasuna lortzeko. Emakumearen egia, gure hitzak, gure kontaketa eta bizipenak zalantzan jartzen dituzte. Indarkeria sexista salatzen duen emakume bakoitza zalantzan jartzen. Gure ahotsa isilarazi nahi dute. Beharrezkoa da sistema judiziala, zerbitzu sozialak, hezkuntza, genero eta genero indarkeriaren formazio ona izatea. Behar diren baliabideak eta errekurtso ekonomikoak ematea eskatzen diegu formazio hau erreala izan da. Gure kontakizunak ontzat hartzea nahi dugu. Gure bizipenak kontutan hartuak izan daitezela. Indarkeria sexista aitortzea eta emakumeon jasan duguna onartzea. Bat ukitzen badute, guztioi ukitzen gaituzte oihu egiten dugu. Hori guztia salatzeko datorren larunbatean indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egunarekin Iruñean izanen den manifestazioan parte hartzeko deialdia egin dute. Gaztelu plazatik arratsaldeko 8:00 abiatuko da. Zure egia geurea eginez leloari jarraiki.